Bukatzeko, hartzai guztiei esker bero-berona diotez, gustu izan da Baztango hartzai guztiok ezagutzea, baina besta hau antzingera ateratzeko ezinbestekoa izan dugu lehenengo maila hartan bildutakoen laguntza. Mesedez txalo handi bat, Baztango udala, hartzai mundua, Nafarroko gobernua, Eusko Jaurlaritza, Udalbide, BBK, Iberia, Kaiku eta Bentapillo eta Baztangoak elkartearen. Beraiek eman dute guztia guk hemen gaur emateko. Mila esker! Azken hitzak eta segituko du gure bazkari goxoa. Anik urrunetik, zonbaitzuk zurbiletik, zonbaitzuk ezin korri. Beste batzuk gaur bezala etorri ilusione guztiekin eta Andriak ospitalerat ambulantzian. Gure frantses hartzainari oroitarazi denak gogoan dugu zure gaurko situazioa eta gogoitzen garela zuta momentu honetan. Beste gauza bat. Hau da hirugarren besta. Hirugarren besta. Lehenitiko desakin. Gizon bat ezin etorri. Gaizki zelako. Bigarren besta aldu dezen. Ezin dan gaizki zelako berriz huts egin zuen. Eta jakin zuelaik hartzain goxo horrek bere herrian izain dela hirugarren besta. Errantzaitan, Josefin, neri apuntatu lehentziko. Hirugarren besta zorri eta gizona ospitalera. Baina gau, horrek zetu eta bihotzez ongi etorri da. Gizona otorri da bere ospitaleko gelatik besta honetara eta musu hori bat Jose Duarte. Maite zaitu, Jose? Hau zuretzat, xalo bero. Bueno, pasateki egun eder bat eta gero janotuan izaitu sorpresak eta musika pixka. Ongi egin, buen provecho, bon appetit, have a good meal.